Erabakiari errespetua adierazi arren, Nafarroako gobernuak ezin du konpartitu beste behin epaia, non esaten den gertaturikoa sexu abusua izan zela. Jakinik, gainera, bi magistraturen botu partikularra duela epaiak gertaturikoa sexu erasotzat jotzen dutenak, hasieratik adierazi izan dugun bezalaxe Nafarroako gobernuan. Era berean, botu partikularrarekin bat egiten dugu, mugikorra lapurtzeko delitua egon izanak beldurraraztea inplikatzen baitu. Bestalde, sententziak aintzat hartzen du, baldintza prozesala betetzen dela intimitatearen kontrako delitua dagoen ala ez epaitzeko. Nafarroako gobernuaren zerbitzu juridikoak epaia aztertzen ari dira, baina aurrera genezakeia da, Nafarroako gobernuak kontrako errekurtsoa jarriko duela ezarritako 5 eguneko epearen barruan. Gure gaitzespen irmoa berretzi nahi dugu sexu indarkeria adierazpen guztien aurrean. Bortxatutako eta eraildako emakumeak dauden bitartean, ez dugu gizarte patriarkala desmuntatzeko gure aleginean amore emango. Asko dago oraindik egiteke. Emakumeen kontrako indarkeria egoera bat gehiago egon ez dadin lortzeko, jakinda emakumeen eta gizonen kontrako desberdintasun egoeratik eratortzen direla erasoak. Berdintasun politikak sustatzen segituko dugu, prebentzio eta erradikazio neurri eraginkorrenak direlako. Biktima eta bere familia eta lagunentzat hain zailak diren une hauetan gure babes eta elkartasun osoa adierazi nahi diegu.